administrazio kontseiluan aurreko astean aurkeztu genuen Gipuzkoako Foru Aldundiaren proposamena batzar orokorrera deitua izan zedin. Beraren kontra bozkatu zuten PSEek, PNV komisionesek eta pixkanaka gehi PNVek, eta gaurko egunean aurkeztu dugu 26tik gora kontseilarik, batzar orokorreko kontseilari garen 26tik gora emakume eta gizonek eskaria, kutxen egungo estatutuak jarraiki eta euskal kutxen egungo legea jarraiki, albideratu ahal izan dedin Gipuzkoako Foru Aldundiaren proposamena batzar orokorrera eramana, bertan eztabaidatua eta bozkatua izan dadin. Dudarik ez dugu, Xabier Iturberi zuzendu diogu eskari hau, Xabier Iturbek estatutoak eta euskal kutxen legea beteko duela, eta neurri horretan, datozen egunetan izango da, batzar orokorrean eztabaidatua eta bozkatua izango dela Gipuzkoako Foru Aldundiak kutxaren etorkizunari buruz egin duen proposamena.